Bat, bi, hiru, lau. Zapaltzeko gela, eman zazu hidrogela. Eskuak sentitzen dut, gastatuta bezala. Segurtasun distantzia mantendu, temperaturak egokia ematen du. Zenbat banaketa eta zenbat isolamendu.Amenor, katoliko apostolikoa bihurtu da gel hidroalkoholikoa. Alkohol, alkohole. Alkohol, alkohole. Alkohol, alkohole. Alcohol, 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 alcohol. Jendez gainezka doa, garraio publikoa. Ahoan sartu zait ondoko haren ile publikoa. Jateko bazkarilla, kendu zazu maskarilla. Covida kalte gabea da, terrazan eserilla. Katoliko apostolikoa bihurtu da gel hidroalkoholikoa. Alkohol, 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 alcohol, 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 sardina bat, bi sardina, topatu ziren, eskin batean, sardina bat, bi sardina, topatu ziren, eskin batean. Ze guai. Maravilla. Cuadrilla.